Xumai eta Maialen adineko bikotea dira. Haurrak aspaldidanik etxetik joanak zaizkie. Promotore batek etxea erosteko proposatu die. Xumaik saldu nahi du, baina Maialenek ez. 3 abertsu 10eko txipian Xumai hasita. Gure etxe zahar hau gogoko dut naski, baina gaur da eguna errateko aski, atea irekitzeko etxe berri bati, gure zarrau saltzea deritzot egoki, zertako behar dugu honen bertzetoki, zertako behar dugu honen bertzetoki. Etxe hau ateratzen, horren beste neke, alferrik izan denik, etzazula uste, naiz toki asko dugun, ta ezin den bete, seme alabengan ere pentsatu daiteke, haurtzarako etxea utzi nahi nieke. Haurtzaroko etxea utzi nahi nieke. Baina etxe zahar da, hutsa eta beltza, eiendako onaren ez nezake pentsa, hobe dugu topatu orain itsas ertza, behingoagatik bizi ginuen ametsa, kataskaiturri baita beti oinordetza, kataskaiturri baita beti oinordetza. Gatazkaiturri dela, bai Xumai argi da, baina baietz moldatu, etxean arira, zu joan nahi zinuke, ondartza egira, zertan zabiltz urruti ametsei begira, nere amets guztiak etxe hontan dira. Nere amets guztiak etxe hontan dira. Bada nahiko nuke nik honekin eten, ez dakite maztea konbentzi daiteken, baina soberan sendi naiteke ni hemen, eta begira zazu zer dugun dena den, saguta arratoina enuen amesten, saguta arratoina enuen amesten. Promotorea dago erantzunaren zain, saguta arratoinak egon zaitez lasai, oiekin egin dugu guk 11 bidai, ez alduzu pentsatzen zergatik duen nahi, ari balio diota guri